Diktadorea hiltzean, Euskal Herrian bizitzako arlo guztiak itxaropenez bete ziren. Askatasuna eta burujabetza merezi zutela uste zuten aho batez Euskal Herritarrek. Sentimentu hori gehiegi izan zen Arias eta Suarezen gobernu frankistentzat. Urtebete eta 7 hilabetez Euskal Herriak baturik heldu zion lanari, galerazitako hizkuntza suspertzen, jazarritako ikurrina zabaltzen eta eraitsitako erakundeak eta amnistia lortzen aurrea hartu zien herriak alderdi politikoei, artean legeztatu barik zeuden eta. Bergaratik, 20 udalek manifestu bat bidali zioten erregeari, diktadoreak indargabetutako foru erakundeak itzulara zitzala eskatzeko. Idatzi horretan zioten Euskaldunen eskubide historikoa zela erakunde propioak izatea eta autonomia estatutua idatzia ahal izatea, 1931an Lizarran idatzi eta Euskal Herriko 4 lurraldeek berretsi zutenaren antzekoa. Hori jakinda berehala Ariasen gobernuak batzorde bat izendatu zuen Bizkaia eta Gipuzkoarako erregimen berezia prestatzezan. Frankismoaren indarrek artean gehiengoa zuten 4 foru aldundietan eta harro erakusten zuten euren botere soziologikoa. Bereari eutsirik, autonomia itxurako zerbait idatzi zuten 2 lurraldeetarako, foru subiranotasun bakar baten alde agertu ziren udalen asmoei aurre egiteko. Lehengoan talde txiki bat ginen. Ez ginen esan partido politikorik eta movimiento popular bat esan ginen. Movimiento hortan, nik esango nuke alderdi politiko eta sozial abertzalde guztiak zeudela sartuta. Eta beren aberastasuna ez hori izan zen, ez ginen egon zatituta alderdietan zatituta baizik danok elkartuta egon ginen, da horrek eman zigun izugarrizko indar ondia, Madrid aurrean izugarrizko errespetua ondia euku genuen, eta hortik bidatu ginen gure borroka Uztaileko 21 Bergaran konbokatu genuen udaletxean pleno berezi bat eta pleno hortara invita genituen Euskal Herriko udaletxe guztiak. Etorri ziren 79 udaletxeko ordezkari eren ikurriñakin eta den atzean jente moltzo bat, esan zen Bergaran egindan ato politiko garrantzitsuetako bat. Bertan guk udaletxe bezala pleno hartan erabaki bat hartu genuen, han esatezun, Euskal Herriak behar zuela errekuperatu beren podere politikoak eta beren nortasuna da eramaten zion podereak. Gero horretik aparte presoak zeuden espetxetan eta eskatezun presoetako askatasuna, euskarandako koofizialeria eta ikurriñandako zigorrak entzen. Baina Etxarri Aranaz, Nafar herri txikiak behartu zituen erabakiak. Foruak osorik berreskuratzeko eskaria egin zuen, eta Euskal Herriko 174 herrik bat egin zuten nahien eskaerarekin. Alkate batzordeak altsasun azken prestakuntzak egiten ari zela, Monkloatik deiak hartu zituen. Gobernuak inoregun hartan egin telefonoz, gobernu benizuen eure jentzia. Manifestu atzeatze, 15 egun atzeatzeko, inkluso Suarez etorriko zalatala. Eta egun guztien ginen telefonotik erakin zeratzen. Diskutitzen behio ez denatzen. Mazzorin horrek jatazuen orduen ministro eta gure arek ezaune bazazken hor komisio alkatetan eta arren medioz presio jozeien, jentzeko suspentzeko. Igandean, urtarrilak 16, polizia armatuak Etxarri Aranaz guztiz hartu zuen, eta herrirako bide guztiak itxi zituzten Guardia Zibilaren kontrolekin. Inor, sarretzedin. Hala eta guztiz ere, ekitaldia egin zen,
emozioz beterik eta baita amorruz ere. Arabatik 12 herri, Bizkaitik 42, Gipuzkoatik 50 eta Nafarroatik 70 etxarri Aranazera heldu ezinik, atzera egin behar izan zuten. Indarraren ondorioz oso jende gutxi bildu zen, eta bozgorailuak alperrekoak izan ziren, ez baitzen jenderik joan. Han elkartutakoentzat, polizi esiak muga ezarri zuen, baina euren gogo beroak esia gainditu zuen beldurra gora behera. Txaloak, kantuak, simboloak esperantzarako leihoa zabalik zegoen. Etxarriko udalak onartu eta hurrengo egunean ikurrina ofizialki jarri zuten balkoin nagusian. Gure lurra, Euskal Herria, Pirineoen bi aldetara zabaltzen den herria, itsasotik hasi, larre eta mendi berdeetan gora jarraitu eta buztinezko lur lehorretaraino iristen dena. Txikia bezain anitza den herria. Geografikoki, kulturalki, jende anitzez osatua dagoena. Mendeetan zehar bere nortasuna mantendu duen herria. Kultura, hizkuntza, legeak. Nortasuna mantendu bai, baina erronka handi bat oraindik eskuartean duena. Ukazioaren aroari amaiera eman eta gure herriaren hitza eta erabakiak errespetatuak izanen diren aroa irekitzea. Nafarroa konkistatu zutenetik, 5 mende pasa diren honetan, inoiz baino argiago aurkezten zaigun erronka dugu hau. Nola ekin ordea erronka honi? Euskal Herriko jendartean indarra bildu eta akordioetara iritsiz lortuko dugu soilik gure herria burujabe izatea. Euskaldun ororen artean badugu indar nahikoa burujabetzaren bideari ekiteko, baina indarrak batzea ezinbestekoa da horretarako. Erronka horren baitan badira beste hainbat, euskararen egoera kasu. UNESCO bezalako erakunde batek aitortu berri du euskara desagertzeko arriskuan dagoen hizkuntza dela. Nola lortu euskara ofiziala izatea eta 21. mendean galbidetik garapen bidean jartzea? Jendartearen gehiengoaren nahia instituzioen jardunera eraman behar dugu. Baskuentzearen legea bezalakoak iraganean utzi eta euskararen ofizialtasun lege berria abiatuz. Aro berri bat zabaldu da gure herrian. Mendeetan iraunduen gatazka konpontze bidean jartzeko aroa. Gernikako akordioan eta Aieteko adierazpenean marraztu zen bidea. Honetarako instituzioek ere berebiziko garrantzia dute. Gure herria egituratu beharrean baikaude bere hitza adieraziko badugu. Instituzioek herriaren zerbitzura behar dute, herritarren parte hartzea, hitza eta erabakia berma dezaten. Azken finean, instituzioak lanabes bat besterik ez dira, herritarren nahia artikulatzeko, baina gaur egun, tamalez, herritarrengandik urrunegi daude. Bakebidean eman beharreko urratsen artean, preso eta ieslarien herriratzea eta kaleratzea ditugu. Baina estatuak entzungor egin dute herritarren eskariaren aurrean. Ez dute kargu hartu bizi dugun egoera historikoaz. Herri honek ozen aldarrikatu du bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea, eta etorkizun horretan aukera politiko guztiak berdintasunean defendatzeko aukera eskatu ere bai, independentzia barne. Burujabetza osoa berreskuratzea beharrezkoa da Euskal Herriarentzat. 21. mendean dituen erronkei erantzunez, herri gisa bere biziraupena ziurtatzeko. Trabak traba, badugu bidea marrazturik, eta itxaropen garai berriotan konpromisoak hartzeko unea da. Euskal Herria bihotzean daramagun alkateok, geure herritarren nahiari erantzunez, arduratsu jokatuko dugu.